Bueno, gaur badauzkagu hemen hiru idazle eta beraiek izango dute aukera horretaz jarduteko eta beraiek emango dizkigute beraien ikuspegitik eta euskal gatazka eta literaturan kokatu eta ulertzeko ni bezala gai hoiek ulertzeko eta sakontzeko aukera. Orduan, beraien aurkezpena egingo dute lehendabizi, nor diren, zertan ari diren eta gauza hoiek, eta gero jarraituko dugu. Orduan hasi, Mikel. Mikel Albizu Iriarte naiz. Idazki literarioak Mikel Antza bezala sinatzen ditut. Zer santzak gehiago, bueno, gatazkari buruz hitz egin behar dugunez, ba, eta erakundean militatu nuen 1988-tik 2018-ra, desegin zen arte. Kartzelan edukin induten 14 urte, 3 hilabete eta 19 egunez. Eta bestela, ba hori, literatura aldetikan esan dezakedana da, hori, hiru alditan banatzen duela nire jardun literarioa. Lehenengoa 1985-ko uztailaren 7 arte, bigarrena 2004-ko urriaren 3-tik aurrera, eta hirugarrena ba orain Euskal Herrira bueltatu naizenetik aurrerako literatura, hori da. Tartean dago ipuin liburu bat, errefuxiatu nintzela idatzi nuna, oso titulo premonitorioa zeukana, oraindik eta erakundean sartu gabe nengoen, eta izena zuen Odolaren usaina. Vale. Egunon, Laura Mintegi naiz, literaturan, bueno, narrazio laburrekin hasi nintzen eta segidan hasi nintzen abelak idazten. Lehen liburua 1983 argitaratu nuen eta ordutik 6 novela idatzi ditut eta azken argitaratu gabekoa. Eta narrazio laburrak aurretik 1983. Eta gero ba literaturgintzan eta kulturgintzan ba saltza askotan sartua naiz eta orduan barrutik ezagutu izan ditut zenbait mugimendu batez ere urte gogorretan non idazleak zatituta egon ginen bi bandatan eta orduan ba ez gustoz baina bueno suertatu zitzaidan ba parte hartzea desente parte batean eta besterik ez ez dakat besterik esateko. Bai, entzutea. Bueno, ani ekin jaiz Agirre naiz eta bueno, ba bereziki mugimendu feministan eta bo, bestelako hainbat eragiletan ba parte hartu izan dut. Espetxean egon itzan 5 urtezia eta aurrez egin ditun beste 3 urte ba klandestinitatean. Eta bueno, ba tarte horretan ba betidanik gustatu izan zait poesia idaztea eta bueno, ba urte horietan desente idatzi nun. Eta gerora ba espetxean argitaratu nun poesia liburuxka bat eta bueno, ba pixka bat aukera izan zan, ez? Ba hausnartzeko espetxeaz, ba ordurartzeko bizipenez, gero hobeto kontatuko eten bezala. Eta bueno, ba literaturarekin eukieten harremana asko izan da, ez? Ba zaletasun hortatik poesia idaztetik. Horrez gain hola ez naiz aritua, baina gaurko nere asmoa da pixkat esperientziatik, ez? Ba nere esperientzia propiotik ba partekatzea eta hoize esango nuke. Eta bueno, bakoitzak 20 minutuan azalduko du berea eta gero izango da galderak egiteko txanda
eta galderak egin ostean, bueno, zabalduko da, Ibaik esan duen bezala, tal bost laguneko taldeak egingo ditugu, talde bakoitzan horretaz hitz egin, eta komentatuko dugu ba, pizka bat nola plantatuko dan talde txikiak, eta gero jarraituko dugu plenarioarekin, eta horrekin orduan. Laura hasiko da? Eskerrik asko. Zeuri mitxel, eta bai, eskerrik asko, badabi lau bai, ez? Bueno, ia. Oso galdera interesgarriak bidali zizkiguten aurretik, bederatzi galdera, eta irakurri nituenean, pentsatu nuen interesgarria zirela, baina agian gaurkoan insumisu izango naz eta ez diedala erantzungo galdera hoiei. Ba, galdera asko lotuta zeudelako norberaren lanarekin, ba, nori idazten diozuzuk, zuri zer eman dizu literaturak, eta alako gauzak eta pentsatu nuen ba, etzala batera interesantea nire lanaz hitz egitea. Baizik eta hitz egitea literatura eta gatazka, esaten dudanean, Mitxelek bilatu du definizioa interneten, nik gatazka baino borrok armatuaz, hitz egin nahi dut. Ze gatazka politikoa da gauza bat, eta borrok armatua da beste gauza bat. Eta horrek bai izan du eragina, ikaragarrizko eragina euskal literaturan. Orduan, pentsatu nuen ba, horren gainean hitz egingo nuela. Ez da erreza hitz egitea horretaz zenbait ingurutan, baina hemen eroso sentitzen ez. Aldaketa handia egonda historian zehar literaturaren eta borroka armatuaren artean. Eta beti izan da dezerosoa. Belaunaldiak beriztu daitezke. Nola enfrentatu diren belaunaldi batzuk egoera horretara. Nola bizi izan duten. Azken finean, literaturan beti dago ideologia. Nik behin bati entzun nion. Literatura zer da? Literatura da ideia baten garapena. Beraz, ideia baldin badago ideologia dago. Beti dago ideologia literaturan. Beraz, ezin dituzu saiestu, ezin dituzu ebitatu hitzekin garatzea, edatzea, defendatzea ideologia bat. Ze ideia baten gainean ari zara beti. Eta orduan, borroka armatuak izan du eragin zuzena, belaunaldi diferenten arabera. Zergatik izan du eragina? Ba, lehenik eta behin, omnipresentia zelako. Angustia eragiten zuelako. Interpelatu egiten du pertsona. Hau da, gari batean batzuk bai saiatzen ziren esaten... Txarto ba nabil esan, eh? Eta izilduko naiz. Batzuk bai saiatu izan ziren gari batean, hobeto entzuten da orain, bai? Oh, nire burua entzuten dut ere, igual gehiegi, ez? Bueno, aguantatuko dut nire burua. Batzu segiatu izan ziren, esaten ni ez nago hemen, ez nagoan, ni erdian nago, eta ekidistantzia famatu hori mantentzen. Hori alde batetik ezinezkoa da, ez da existitzen ekidistantzia, eta bestetik, ekintza bat, egun batean, eta horrengoan beste bat, eta horrengoan beste bat, horrek eragiten zuen presio sozialak azkenean eragiten zuen alde batera edo bestera jaustea. Baina idazle guztiak, literaturgile guztiak, egon gara bando batean, batean ala bestean, baina erdian egoterik ezen mantentzen luzean, ezen posible. Orduan interpelatu egiten zuen borroka armatuak, interpelatu egiten zuen idazlea. Eta ez bazen beri idazkietan, eta horretaz hitz egingo dut gero, ez da gauza bera, idazlearen ideologia eta idazleak egiten duen lan literarioa, ideologikoki oso eskertiarra, oso aurrerazalea, oso irautzailea izan daiteke, eta aldiz bere lan literarioa oso atzerakoia, oso konbentzionala, eta oso pequeño burguesa, esango genuke garai batean, ez? Eta beraz hori ere interesantea da aztertzeko. Ez dakit denbora izango dudan, seguramente ez zegoza asko daukate esateko. Mina ematen du, borroka armatuak, min fizikoa, min psikologikoa, min soziala, zergatiak eta erantzunak eskatzen ditu, eta zeharkatu egiten gaitu pertsonok eta gizarteak alderik alde, komunitate osoa zeharkatzen du alderik alde, eta sortzen du egonezin etikoa.
Egoera horren aurrean, interpelazio horren aurrean, nola jokatu dute belaunaldiek. Euskal idazle lehenengo belaunaldiak, hori da itsegiterai naiz 70-etik 80-era idatzi zuten hoiek, sentitu zuten, eta gainera adibide konkretuak daude, sentitu zuten garai hartan etan sartzea erromantizismoz ikusten zanean eta kompromiso romantikoa adierazten zuenean sentitu zuten traidoreak zirela. Eta orduan, egon dira, horietareko idazle batzuk, bizitza zoan, beraien burua eta beraien idazketan iaia parkamen askatzen, etan ez sartzeagatik. Hau da, momentu hartan, benetan konprometitua zena eta benetan egin beharrekoa zena, horrela bizi genuen unibertsitatean gauden garaian, zen etan sartzea. Eta sartu ez ziren hoiek, batzuek inkluso autoexilio egin zuten eta Ameriketara joan dira, eta bueno, esango ipiniko dut adibide bat, berak ere noizbait aitortu duelako publikoki, eta orduan esan daiteke, Joseba Zulaikak berak, beti eraman izan du barruan, bera ez zala sartu eta traidore bazala. Eta hori izan pizkat, idazleek borroka armatorekin ukizuten reazinua gara jartan. Gero etorri izan beste belaunaldi bat askoz ere zabalagoa eta askoz ere kopuru handiagoa, eta orduan eta distantzia bat hartzen ari izan borroka armatuarekin literaturak, literaturgileak. Distantzia bat hartu eta ezen horretaz zuzenean hitz egiten. Eta orduan bilatu ziren bide literarioak hori saihesteko, hori nolabait ekiditeko. Alde batetik geografia imaginarioak. Zuk Euskal Herriari buruz hitz egiten badozu, hitz egin behar dozu borrokaz. Baina Makondon kokatzen badozu literatura, igual ez da Kolombiari buruz hitz egiten, Makondo da, mundu guztiak daki Makondo Kolombia dela, baina saihestu aldozu Kolombiako gatazka politiko, ekonomiko, sozial, ta. Obaba ipintzen badozu, mundu guztiak daki Obaba asteasun dagoela, baina Obaban agian ez dago borrak armaturik. Hori da suertea. Orduan, geografia imaginarioak dira saihesbide bat. Beste saihesbide bat da Erdi Aroan kokatzea. Arda, Erdi Aroan ez zegoen 20. mendeko borroka armatua, ez? Berazuk egin aldozu otxopete edo egin aldozu hainbat liburu Erdi Aroan kokatuta, eta txea, baduzu bidea saihesteko. Izan daiteke iraganean kokatzea. Borroka armatua baino lehenagoko garai batean, eta literatura egiten duzu erosoago, ze ez duzu zure burua islatu behar, ez duzu zure burua deskubritu behar zure literaturan. Ironia erabile daiteke, esate baterako magistralki Koldus Agirrek egin zuena Agirreren liburuan, Agirre Sarraren kartzelaldi berriak, hau da, kartzelari buruz hitz egiten du, gatazkari buruz hitz egiten du, trufa eginez, oso abilidoso, oso maizu lan egin behar duzu, hori lortzeko. Subjetibitatean gorde aldozu, hau da, bai, borroka hor dago, borroka armatu dago, baina da, fondoko paisaia bat. Ikusten da, norbait dago kartzelan, norbait dago komando batean, baina bueno, zure gaia ez doa hortik. Zuk aipatu egiten duzu, gitzienez aitormena egiten duzu egon badagoela, baina zara bustitzen eta hor dago. Liburu mordo asko daude, inkluso nire novelaren bat ere bai. Badago objektibizatzeko alegina ere bai. Hau da, objektiboa da. Ni hor dago borroka, baina ni ez naz pringatzen, ez? Zorion perfektua, novelan ikusi dezakegun bezalaze. Hau da, norbait hil dute atentatu batean, ikusi dut, pasatzean, peatoia naiz, hor egon da, eta orduan kontatzen dut hori, baina niri ez kontatu, ni lekukoa naiz, ez? Ni ez naz nor, kasu horretan. Begira da anitza erabili daiteke, esate baterako historia kontatu ikuspuntu askotatik, kamara asko erabilita, 100 metro esate baterako, ez? Hor badakazu militantea, badakazu polizia, badakazu testigua, badakazu nobia, badakazu komisaria, bueno, kontatzen dut historia, baina ikuspuntu askotatik, edo alako baliabideak erabili izan dira, batez ere, 80. hamarkadan publikatzen, ari ziren idazlen artean. Urrengo belaunaldia aldiz, urrengo belaunaldiak ez zuen euki, ez, lehenengoaren
traizio sentimentua ez besteen premura hori, hau da, borroka hitz egin behar zela, eta etorri zen, larogeta margarreneko, edo larogeta margarreneko belaunaldia. Iban Zalduak tropel belaunaldia deitzen zuena, hau da, tropelian zijoan guztiak, eta hor etxegoen eskapada egiten zuen inor, ez? Aurreko belaunaldietan, beti eskapada egiten zuten, zuden bi hiru figura, baina hemen zen tropel handia eta oso zaila zen destakatzea. Eta Iban Zalduak berak, ez du hitz egiten borroka armatuaz, deitzen dio lakosa. Eta lakosa elementu hori oso ezaguna izan da, oso erabili izan da artikuluetan, liburutan. Hau da, lakosa da hor dagoena, baina horretaz ez da hitz egiten. Ez? Nola reazonatu du belaunaldi horrek, urrengo belaunaldi horrek, hau da, ja, lehenengoek, baina 20 urte gutxiago zeukaten hoiek, interpelazioa bizi izan dute noski, borroka armatuak beti interpelatu izan du literatura, baina beste modu batera eman diote erantzuna, ez? Eta hor, erantzuna batez ere izan da, hartu dute aurreko belaunaldiak eukizuen polemika beti erekoa, polemika infinitoa, eta da, zin da idazlearen kompromisoa? Zer da berak berari eskatzen zaiona, etika ala estetika? Eztabaida hori, endemikoa da, hau da, belaunaldiz belaunaldi errepikatuko da, nik lehen aurkezpenean esan dut saltza askotan ibiltzea tokatu zaidala, tokatu zitzaidan bete-betean egotea dinamika horretan, eztabaida horretan, inkluso deskalifikazio pertsonalak eta, gogoratzen dute Correo Vascoko titular bat, los escritores vascos llegan a las manos en el Galeusca de Valencia. Ia, ia, bai. Azkenean ez genuen elkar jo, baina gogoa, benetan, bai. Hau da, oso gogorrak izan dira momentu batzuetan, gizartean bera zegoen muturreko egoera hori literaturgintzan ere bazegoen, eta gainera guk geneukanez mikrofono bat eskuan etengabe eta idazleak ibiltzen ginen zerri-zerri eta agian bezperan atentatu bat edo biharamunean ez dakinik Ajuriako ituna edo aurrengoan ez dakiz zer, hau da oso zaila da, oso zaila zen saiestea eta ez posizionatzea eta posizionatzen ginen eta noski elkar jotzen genuen ideologikoki, fizikoki ez ginen heldu, baina ia. Orduan, zein zen eztabaida? Eztabaida zen engaiamendua edo konpromisoa zerekin. Eta batzuek esaten zuten etikarekin, hau da, zure lanarekin, zure idazleak direla gizartearen antenak, eta orduan ezin zarela bizi autista moduan gizarte horretan, eta bai ala bai, zure komunitatean gertatzen dena hitz egin behar duzula. Eta beste askok esaten zuten konpromisoa zela lan literarioarekin, eta importantea zela estetika, ez etika, estetika. Hau da, gauzak nola egin, eta zure lan literarioa, ekarpen literario bat egin, garatu urrengo mugimendua, bilatu espresabideak, eta bar. Urteak egon ziren borroka horretan, garai hartan egon ziren ad hominem oso kritika gogorrak, nik esango nuke ad hominem baino ad mulieren, ze hor bereziki hiru idazle izan ginen oso kritikatuak modu gordin eta bortitz batean ez gure lanagatik, baizik eta ginenagatik, eta orduan, inkluso Joan Mari Torralaik gero jaso zuen bere liburuan, kapitulo batean, zen olako kritikak extraliterarioak. Hor askotan kritikatzen zena ezen norberaren lana, baizik eta norberaren ibilbide politikoa. Gertatu zan, urrengo harri joango naiz, ez dakit, Mitxel, zuk esan baina... Gehiago behar du, A ber, ez. Urrengo belaunaldia izan zen deitzen dana belaunaldi mediatikoa, hau da, Erasmus belaunaldia.
askoz ere urrunago egon dira, bueno, nire ikaslek esaten dute orgasmus, ez dakiz zergatik. Erasmus belaunaldi honek askoz ere urrunago ikusi izan du borroka armatua, eta orduan interpelazioa ere ez da izan horren zuzena, horren bizterala, horren bitala intimoa, batez ere lehenengo belaunaldiak sentitu izan zuen moduan, eta orduan, bai, borroka armatua hor zegoen, bueno, aukera zen hitz egitea, lehitz egitea, nahiko de paso ibili dira, eta hain zuzen ere belaunaldi horrek atera du borroka armatua segondan novela handienetarikoa, hain zuzen ere ja distantzia personal hori zeukatelako eta aukera zeukatelako hitz egitea horretaz ez lehenengo pertsonan. Eta hor dago twist, novela. Novela ikaragarria, novela maizulana ere bai, baina belaunaldi horrek idatzi zezake novela hori. Aurreko bi belaunaldiek ezin zuten idatzi novela hori. Orduan, novela, bueno, gainera beste zaugarri batzu daude, belaunaldi horrenak, ba, Erasmus belaunaldia da, irakurtzen dute, idazten dute askotan ba, beste hizkuntzata, bueno, hori kontu literarioak dira, eta ni ez nabil horretaz, ni nabil lakosaz hitz egiten. Eta gero dago, urrengo azkenengo belaunaldia, da, ba, larogeta marretik, hau da, orain aurrera jaiotakoak, hau da, osea, hogeta mar urte inguru eukidetxaketenak edo gutxiago, eta aitortu behar dut, ez dudala horren beste segitu, generazio horren lana, hori da, egin beharreko gauza bat, hartzen dudanean denbora, tarteka irakurtzen ditut kontuak, baina aitortu behar dut, ez dudala aztertu. Ez dudala aztertu, zer ari diren idazten lakosaz, ez? Badago gauza bat, bueno, argi dago, urrunago dago, ze, helduko zitzaidan, zerbait atera eskero, tuiz bezalako bat atera eskero jakingo nuen, baina argi dago, beste fase bat ari direla bizitzen, hau da, argi dago, interpelazio hori, aurreko belaunaldiek sentitu duten interpelazioa, ja, ez dutela sentitu horren personalki, eta gehiago izan daitekeela aukera pertsonala. Hau da, nahi badozu, hitz egiten duzu, ez badozu nahi ez. Aurreko belaunaldiek ez dute uki aukerarik. Ez dute uki aukerarik. Hau da, hor zegoen gatazka, eta bai ala bai, gure bizitzak, gure egunerokotasuna, gure gozaria, bazkaria eta faria zeharkatzen zuten. Orduan zeharkatzen zituen esan nahi dut, ez? Gure bizitza osoa. Beraz, erreazio, idazlean erreazioa be diferente izan da. Azeleratuko dut, badago fenomeno bat euskal literaturan eta da lehenengoz bizitza osoan, Etxepareren gandik, Amasagarren mendetik, lau belaunaldi daudela aldi berean idazten eta argitaratzen. Hori ez da inoiz gertatu. Ez da, egon inoiz, inkluso belaunaldi batek urrengoari pasatu diola testigua. Ez da, inoiz aukera egon aita hiltzeko. Zera, lege freudianoa, jakiteko norsaren zu, zure aita hil behar dozu. Eta orduan dakizu norsaren zu. Belaunaldi batek ez du inoiz aukerarik euki hiltzeko, aurrekoak eta esateko, ze txarrak ziren, ba, hilda zeudelako, edo atzerrian, edo arbestean, edo kartzelan. Orduan, esate baterako, zuzak, ibili ginenean, gara hiertan, zaiatu ginen hiltzen atxaga, ez? Hori zen aita, baina lehenago horiek Pio Baroja hilbehar zuten, eta gaur egun ikusten dituzu, bueno, gogoratzen dute, ale hori gogoratuko duzu, bale, ibili ginenean horretan, bale. Bai, orain bai azeleratuko dut. Orduan, orain, momentu honetan, bi fenomeno, bata, belaunaldi bakoitzak aldu kritikatu aurrekoa egin beharreko gauza, eta ez badu egiten malo, esan ez, ze karkak diren, ze txarrak diren, eta ze txartu egiten duten gu gara hobeak, eta zorionez, batzuk badatoz, baina apalegi, nik faltan hartzen dut kritikoagoak izatea, zaharrokin, dinosauriokin, oza, egur gehiago eman barko zuten, eta gero beste gauza bat oso importantea, orain arte hori bai inoiz gertatu ez dena. Eta da, idazleak berak, bere garapen personala euki dezakela. Ze idazleak berak, ja, idatzi du 40 urtean. 40 urtean. Eta orduan, eta hori bai ikusten ari da, eta oso interesantea da, ikustea nola idazle horiek, interpelatuta sentitzen ziren horiek, orain 40 urte, lehenengo liburua egin zutenean, gaur egun nola idazten duten, eta zen nolako evoluzio literario personala izan duten horretan.
Orduan, nik bakarrik esan amaitzeko hemen zegoen liburu galdera horietariko bat zen, nori idazten diozu? Eta nik hori ez dut erantzungo, ez dut uste interesa daukanik. Baina bai dauka interesa galdetzea, nondik idazten dozu? Nire ustez galdera hori da. Nondik idazten dozu? Oda, badakizu nor zaren. Idazten dozu... Zer? Bai? Ados? Jaro. Hau da, ikusten dituzu obra batzuk, non idazleak dauka irautzale karneta, eta bere lana da, ez du ezera aportatzen literarioki, ez du irauli bere literatura. Ez da ausartu arrieskatzen. Gehiegi dira. Orduan, importantea da, nik idazten dut naizen horretatik, eta nire galderari, nire buruari egiten diot galdera, ez pentsatu erantzunak dauzkadanik beti, eta ez pentsatu lortu dudanik beti konsekuente eta koherente izatea, baina nik idazten dut emakumea naizenetik, abertzalea naizenetik, irautzailea naizenetik, euskalduna naizenetik, hortik idazten dut? Edo idazten dut, bueno, ariketa literarioa egiten, ez? Hau da, ez da importantea, ez nori, ez nora. Nora helduko zaren batek daki. Nora hori bidaia da. Baina nondik, norberak ezpadaki nondik idazten du, problema badauka. Eta hori da nik, ja. Bai, Mitxel? Ondo nabil? Vale, venga. Eskerrik asko, Laura, eta jarraituko dugu hemen idatxita daukagun ordena, eta orden horretan orain Mikelek hartuko ditza. Honek ingo dut, bai, entzuten da. Ba, nik hemen dauden galderei jarraituz egin dut nolabeteko azterketa erantzun bat. Hori eskematikoki azaltzen saiatuko naiz, baino ez ditut alde batera utziko danak, batzu bai. Nik Laurak ez bezala, nola azaltzen dudan, da literatura eta euskal gatazka, eta nik biak bizi izan ditut oso intentsoki, baino banatuta. Orduan, lehenengo galdera da, zen prosatzen zigutena, euskal gatazka zer nolako pisua eta isla izan du euskal literatura, zer eman dio literatura. Nik galdera horri ezin diot erantzun, hain zuzen ere ez dudalako aukerarik izan Laurak aurretik egin digun esposizio horretako azterketa bat egiteko. Osa, nik ez dut ezagutzen euskal literatura maila horretan, ez dakit zer idatzi dan euskal gatazka, liburu batzu bai, iritsi zaizkit esku artera, baina oso gutxi. Orduan, nire kasuan banatu egiten dira literatura alde batetikan eta euskal gatazka beste alde batetik. Hain zuzen ere, eta hori atzerri liburuan eleberrian azaltzen dut, nola idazteari uzten dio dan, literatura idazteari uzten dio dan, etan sartzen naizenean. Orduan, eta bueno, berriro azten naiz idazten, lehen esan dudan bezala, ez eta digia atera naizenean, baina bai atxilotzen nautenean. Orduan, nik badauka zailtasun bat, ez nuen bizi izan, Laurak esplikatu duen, gatazka, belaunaldi desberdinek bizi izan zutena, euskal literaturak, gatazkari nola erantzun, nik barrutik bizi izan dudalako. Bukara aldean esan du nondik hori, eta niretzat hori bai izan da importantea, nondik idazten den, baina ez agian oso modu, ez dakit ez, hausnartuan, gaztetara sinitzen idazten, Maite Nolako idaztea, hori zalako nire espresatzeko modua, eta nundik hori momentu horretan zan, familia bateko parte denintzen, eta Susan argitaratu nuen lehenengo ipuin hori
pentsatu nuen, ba, gurasoak lotxatu ingo zirela nirekin, eta orduan albizu sinatu beharrean, Birramonaren abizena hautatu nuen antza. Ez identifikatzeko aitarekin kasu honetan, ez? Beraz, ni bai eukin nuen, nundik hori famili batetik idazten nuen, eta geroztik, gero, berriro ere idazten hasi nintzenean, hau da kartzelan, eukin nuen nundik hori ja komunitate bateko partaide bezala. Bai, igual ni oso bajuari naiz. Vale. erakunde bateko partaide bezala, beraz banekien nire literaturak eukiko zuela kritika estraliterario baterako aukera. Hau da, idazten nuena kalitate literario gutxikoa izatekotan, ba, kritikak hortik iritsiko liratekela, baino ez bakarrik neri, baizik eta ni parteide nintzen erakunde horren kontra ere. Eta hori bai izan da niretzat beste kezka oso personal bat. Hau prestatzerakoan, hitzaldi prestatzerakoan aurkitu nuen jakineko ale bat, nun zenbaki bat, nun Birnen Rubiok autonomia literarioaz eta konpromisoaz aritzen zen, oso interesgarria da. Baino sarreran kontatzen du nola 1985ko liburuaren egunean Txillardegi eta Atxaga Bilbon elkartu ziren. Hori da, hori pentsatu nuen, egon nintzen, justu baino egon nintzen, sarrikon izan zen, betea zegoen, zala izan zen, bueno, izugarria, laurogeita bostean, eta Txillardegi, eta Atxagak aurkeztu zuen, uste zala dundun Txillardegi eta Sugarrai Atxaga konbatea. Eta bueno, ba, kontua zen hori, Txillardegik euskararekin eta Euskal Herriarekin konprometitutako jardun literarioaren alde egiten zuela, eta Atxagak berriz literaturaren jardun autonomoa defendetzen zuen. Hau da, konpromisoa, pixka Laurak esplikatu duen kontu hori, hau da, idazleak konpromiso bat behar du bere herriarekin, bere herria bizi duen egoerarekin, eta hori literarioki ere azaldu behar du. Txillardegiren ikuspegitik eta Atxagaren ikuspegitik, bueno, literatura obaba, autonomoa, estetikoa, historia kontatu behar dira gure irakurlearen gozamenerako, ez? Barrero ere ez dut zai. Nik bi ikuspegi horietatik askoz ere atxagianoa naiz edo izan naiz. Ni literatura bizi izan dut zerbait gozagarri bezala, nori idazterakoan beti, bueno, ni naizen irakurleari idatzi diot, nik irakurri nahi nituzkeen moduko liburuak literatura gozamenerako. Eta bueno, kuriosoki azkenean idatzi dudan literatura, ba, izan da bintzat bigarren aldi horretan esango dugu konprometituagoa, gatazkarekin lotutagoa, naiz eta beti saiatu nolabait ies egiten edo irudimenaren bidetikan bestelako istorio batzuk azaltzen. Orduan hori da nire kontraesan personal bat esango dugu. Azaldu dut hiru aldi daudela nire literaturan, orain hasi da hirugarrena, eta elkarrizketaren batean esaten nuen ez nuela nahi gatazka literaturaren aditu bihurtu. Ez daka batere gogorik. Kontua da, orain hiru obra edo idatzi dituala, komiki bat, antzerki obra bat, eta ensaio literario moduko bat, trilogia bezala nik izendatzen ditudana, oso lotua daudenak Euskal Gatazkarekin,
hirurak, eta horrekin ziklo bat itxi nahi nuke, eta beste mota bateko literatura idatzi. Horrek ez dukentzen, badudala kezka personal bat, kezka politiko bat, gure herriak bizi duen egoerarekin, ez daite bukatu, itzulina izenetik. Kezka hori da bat transmisioarekin, lotutakoa, eta bestea errelatoaren batalla deitzen den horrekin ikuste bi gauzak oso lotua daudena. Literaturak ze jokatu behar duen hor, literaturak ordezka ote dezake gaur egun bizi dugun esan gabeko egoera diktatorial hau, hitza gogorra dela, baino parte batek ezin duenean hitz egin, parte batek edo bere hitza judizializatua dagoenean edo mehatxatua dagoenean, bueno, ni uste egoera horrelakoa, horrela dela esan daitekela, ez? Orduan, literaturaren bidez lor daiteke beste bide batez esan ez daitezken gauzak esatea, transmititzea, hori da literaturaren funtzioa. Funtzio subalterno bat eduki behar du literaturak. Bueno, hori dira galdera batzuk, ez? Elkarrizketa batean esan nuen errelatoaren batailaren kontra nagoela. Bataila batek esan nahi du ejertzitoa antolatu behar dela. Funtzioak eman behar zaizkiola ejertzito horretan parte hartzen dutenei, batzuk bolontresak izango dira, edo bestela rekrutamendu bat egin behar da. Ni izkera militar guzi horrek, zait bat ere gustatzen. Zait sekula gustatu, eta ez dut uste borroka armatua ere egin dugun garai batetik atera, eta orain beste borroka mota batean, literario batean sartu behar garenik. Ez dut uste etsaiari erantzuteko gure armak jarri behar ditugun literarioki ere bai. Elkartzeta horretan esaten duen bezala, nik uste dut guretik eta guretzat idatzi behar dugula, eta esan behar ditugula noski gure barnean dauden edo gure komunitatean daudenak, baino ez pentsatuz horrekin ez dakitze terreno irabaziko dugun edo ez dakitze erasori erantzungo diogun, ez? Zer murtu noa, denboraz? 10 minutu. Oin dikan? Aguanta. Bai. Bai. Bueno, galdera bazan, oain, sartuko naiz pixka bat, alderdi literarioagoan, literaturak zer eman didan, galdetzen ziguten, eta niri literaturak, ni badakit igual oso tragikoa dirudiela, baina niri bizia salbatu dit. Pertsonalki, bizi izan ditudan egoera muturrekoetan, literatura izan da nire salbabidea. Parisen errefuxiatuta bizi nintzenean eta jute zaita gotxa beruntz, ez? Eta orduan odolaren usaina idatzi nuen, gero kartzelan sartu nindutenean lehenengo gauza egin nuena izan zen boligrafo bat, akuaderno bat eskatu eta idazten hasi, isolamenduan nengoen, eta orduan idatzi nuen Bakar Mortuko kronikak. Eta hori izan zen, arnasa hartzeko modu bat, niretzat hilkutsa baten antza zeukan, zera horretan, ez? Ziga horretan. Abokatuari galdetu nion, banekin Jonanzarekin harremana zeukala, eta abokatuari izan nion, galdetu jozu, bera kartzelatik atera berritzen, eta hogei urte pasatu zitu nola, galdetu jozu nola egiten den hau jasateko. Haber badagoen instrukzio horri bat. Eta nire instrukzio horria izan zen, koadernoa hartu eta idaztea.
Eta hirugarrena pasadan urte honetan niretzat oso gogorra izan dena alde guztitatik, arroz zurez ensaio hori idatzi dut eta horrek bizitzan aurrera egiteko indarra eman dit, ez? Orduan niretza literatura da zerbait oso nerekin batera doan, eh? Terapeutikoa. Bueno, baita, terapeutikoa ere bai. Terapeutikoa ere bai. Baino ez dakit esan arnas hartzea bezala da, osea nik idatzi egin behar dut. Bizitza ikusteko modua da, bizitza aztertzeko modua da, hori da, ez. Horrekin bizi naiz. Euskal literatura niretzat da iceberg bat. Hemen lehen aipatu dudan saio honetan edo artikulu honetan Eider Rodríguezek esaten du, aurkituko dut. Niretzat nire konpromisoa euskaraz ere idaztea da. Hori da, euskaraz idaztea bada jadani konpromiso bat, ez? Nik uste dut datozen belaunaldiek agian naturalki hartuko dute euskaraz idaztea. Baino jakin behar da euskaraz idazten baldin badugu eta gaur egun hemen euskaraz hitz egiten ari baldin bagara da borondate bat egon delako. Borondate bat hori horrela izan zedin. Bazegolako borondate bat hori horrela izan ez zedin. Eta euskal gatazka niretzat hori da. Bazegoen borondate bat herri bat hiltzeko eta egon zen beste borondate bat herri hori bizi zedin. Gero metodoi buruz eta gertaerei buruz asko diskutitu daiteke eta ziur aski hitz egiterik balego danok iritsiko ginateke adostasun batetara. Baina ez zin da hitz egin. Ordun, norbaitek pentsatuko posibilitatea norbaitek esatea hemendik urte batzutara Plutongo ilargiak fasean jarri zirelako hitz egiten dala Euskal Herrian euskaraz oraindik, baina hori fantasia egitea litzateke. Lehen esan dut transmisioaren kezka bat neukala, nolabait gaur egun ikusten dudalako Laurak egin dituen belaunaldi guzti horien jarraipenean eten bat gertatzen ari dela eta orain esan dudan hori horrek arriskua daukala ez gogoratzeko gure iragan hurbil hori agian borroka armatuarekin estali nahi delako gertatu den guzia eta ez da eta dana ez da izan borroka armatua bakarrik eta orduan ezin da hitz egin, ezin da transmititu, ezin da badirudi ex novo dela gertatzen ari den guzia. Eta 10 urte dira etak borroka armatua utzi zuenetik eta hor badago olako sakaila moduko bat ez delako lotura egiten gertatu den guziarekin. Ez belaunaldi gazte belaunaldi berriak, iraultzaileak, baino ez da ere lengo tradizio politiko iraultzailearekin bat egiten dutenek ez dute errebindikatzen gertatu den guzia ezin delako. Ez? Eta, nahiz eta denbora sobratu, kontatuko dut anekdota txiki bat, horrekin transmisioarekin zerikusia dukana, orain dela gutxi gertatu zitzaidan, eta uste polita dela, auritzen bizi naiz, etxeak bi parte ditu, bigarrenea udako udan bakarri etortzen dira familia hortakoak, badaude hiru neskato, Lexuri, Olaia eta Enara, eta kartzelatik Euskarria bueltatu eta bizitzen jarri nintzenean uda batean udan Marisol Iparragirren ere bikotekideak deitu zuen eta neskatoek aukera izan zuten berarekin esango dut hemen esan jori bera ikusteko ze garai hortan Frantzian zegoen eta bazeukan kamara bat hori da, gauza
Eta orduan, nun dago eta kartzelan, eta beraz oso inpaktatua gelditu ziren berarekin, eta gerozti beti galdezen diate Marixoli buruz. Orduan galdetu ziaten ere bai, eta zuere egon zian kartzelan, bai, eta batera txilotu gintuzela, eta harrituta zeuden nola nik kalean nengoen, eta Marixolez, eta sanien, bueno, baina ezke emakumeekin gogorragoa dira kartzelan, eta horra da nire redentzioak ematzizkiaten, eta Marixoli ez. Eta lexurik esan zuen, ba ez da, justoa. Zuk barruan egon beharko zenuke. Eta joan dara hilabetean, bueltatu nintzen ere periplo horietako batetik, ibiltzen ari alde batetik bestera, eta lexuri olaia, eta beren lengurtzina bat, ezagutzen dezunen lengurtzina bat agertu zen, Garazi. Neskato, bueno, ondi xamar bat esango dugu gorpuzkeraz, eta lexurik esan zidan, askatu dute Marixol? Etzaren, ez. Eta Garazi, harrituta, galdetu zidan, nun dago? Eta, nion, ba, kartzelan. Kartzelan? Bai. Eta zerrati dago kartzelan? Ba, Euskal Herrian alde borroka indulako. Borroka? Nola? Ba, modu askotara egiten da borroka. Armekin ere. Armekin? Ze armekin? Bueno, ba, polizia lio batean sartzen egiten, norki. Poliziak edabiltzen dituen arma berekin. Poliziek? Eta zu ere kartzelan egon zara? Bai, zen bademora? 14 urte. 14 urte! Eta aritzen galdera bilatzen, ez daka euskaraz hitz egiteko ohitura etxean, eta orduan ari izan, ikusten un bere buruan, bere burtso, eta bere zera, lengusinak aitzian xatzen, eta estatekietat, euskainola, euskainola, esaten zioten, bueno, eta... Eta zuk, eta zu zerratik egin zenuen ies? Ba poliziak jotzen dulako, eta ez nuen nahi poliziaren eskutan erori. Eta, Marixol jotzen dute ere poliziak, eta ez. Baina zergatik egin zenuen ies, esan zidan. Eta esan nion, bueno, lagundu nielako bi persori ies egiten. Sarri-sarri bezala! Eta esan nion, bai, berari lagundu nion, sarri-sarriri! Eta gero galdetu nion berari, esan nion, Garazi, zenbat urte dituzu? Ze ordurako konturatu nintzen, nik uste nuen 13-14 urteko neskato baten aurrean egoela, 11 urte ditut. Hori da, 2010-ean jaiota. Eta gatazkarekin zeukan lotura bakarra zan sarri-sarri. Eskerrik asko, Mikel, eta orain Ekike jarraituko du. Vale. Ba, bueno, nik txintxo bializizkien galderei erantzun diet, eta bueno, ba, galdera horiei tiraka ba, kontatuko izuet. Bai. Alare, egia da, ba, gaia zein dan, irakurri nunean, aurrenengo gauza ere burura etorri zitzaidana izan zala, ez? Ba, Euskal Gatazka, hasieran aipatu zenuen hori, ez? Ba, Euskal Gatazka zaiganean zertaz ari geha, pentsatzen nuen, ba, berdin pentsatzen ote dugu edo ulertzen ote dugu Euskal Gatazka nik, Laurako, Mikelek edo hemen zaudeten gainontzekoak, ba, bueno, horre aurrenengo hausnarketa etorri zitzaitena, eta egia da, ba, esan dizueten bezala, ba, nik nire esperientzitik kontatuko dut gaur gehiengoa, bai sasian, zein espetxean, edo behintzate represio garaibati lotuta
idatzi edo kontatu izan deten hortatik, eta bueno, ez, ba, garai bati, garai hori, ba, gatazka armatua bete-betean harrapatzen duen garaia da, eta bueno, ba, horri helduko diot ere bai. Alare bai ustet, gatazka armatuaz hitz egiten degunean, Euskal Gatazkaz, ba, hor ere, ba, nolabait, badaudela gai batzuk, edo badaudela ere pertsona izehatz batzuk, edo iruditegi batzuk gailentzen dienak, ez, eta ez ditugula aintzat hartzen, edo ez ditugula aintzat hartu hainbat eta hainbat bizipen, hainbat eta hainbat esperientzia, nolabait pertsona ba, Euskal Herritarron bizitzak gatazka armatuak gurutzatu ditunean, ez, ba, hor ere gai asko atera daitezke, eta gauza askotaz aritu gaitezke, eta bueno, ba, hori ere aipatu nahi nun. Horrez gain, komentatu nahi nun ere, literaturaz ari geanean, ba, bai, espetxean bereziki, esango nuke, edo horrelako ba, lekuetan, ez, ba, asko eta asko idatzi dala, literatura pilo bat dagoela argitaratu ez dena. Hau da, zenbat pertsonak, ez, idatzi dituzten bertso, ipuin, olerki, gutun, kronika, eguneroko, osea, hor kristoneko altxorra dago, ez, baino, bueno, ba, nik ustez hor nori idatzi diozu horrek badaukala igual eukidezakela nolabaiteko pixua, ez, ba, askok eta askok idatzi dut diotelako o beraien buruei, edo idatzi diotelako lagunei, senidei, ez? Ba, izan dalako tresna bat, ba, bere buruak zaintzeko, ingurukoak zaintzeko, ez hainbeste asmo literario batekin, ez hainbeste argitaratzeko edo asmo batekin, baina bueno, ba, hor daukagu gaur egun Euskal Gatazka izan denaren, ez? Ba, kontakizun eta ba, bizipen asko jasota. Horrez gain argitaratu dena ere, ba bueno, mugatua izan da, ez? Eta denek ez dituzte baldintza berdinak eduki argitaratzeko, eta bueno, hor ere ba nahiko agerikoa da, ez? Ba, gehien bat ba gizon bezala sozializatuak izan dien pertsonek argitaratu dutela, eta bueno, ba, emakumen kasuan hor, ba, esperientziak edo kontakizunak askoz urriagoak diela. Gero sakonduko dut pixka bat gehiago horretan. Aipatze zen uzuke, Laura, ez, azkenen literatura ideia baten garapena dala, eta hor, uste, askotan ere ideian garapenaz gai, ez, gain ba, bandoak, eta aipatu dituzu, ez, bi bandoiek, ba, asmo politikoa ere, ez, tartean eundala eta pisua hundiz gaina, ez, idatzi denean, ba, asmo politiko batekin askotan idatzi dela, eta, bueno, asmo politiko horrek edo ba, baita ere lortu du askotan nolabait ba, errealitatea distortsionatzea edo nolabait ba, fikziotik gehiago duen errealitate bate bai erakustea iruditzen zait. Vale. Eta, bueno, horrez gain, Mikel zuk ere hola aipatu duzu, baina niretzat importantea da ere esatea, ba hemen ere askotan gauza kontatzeko zaitasunak daudela, gauza askok ezin ditugula kontatu, ez, bereziki lehen pertsonan bizi izan ditugunok, ez, eta hori, ba, ordun ez gaudela aukera berdinekin, nolabait, ez, ba, gatazka izan dan horretaz jarduteko, ze gauza asko ezin dia esan, gauza asko ezin dia kontatu. Bueno, adibidez, uste, nik poesiak eman dula aukera, beste zirrikitu batzutatik, ba, estaliago edo bestera batea, ez, ba, gauza batutaz hitz egiteko, baina, bueno, ba, eleberrietan edo bestelako, ba, idatzietan, ba, modu esplizituan azaltzea, ba, bueno, ba, kosta da, edo, bueno, ba, kostatzen da, edo, ez da erresa, ez? Bueno, hori pixka bat, nolabait, komentatzeko, ba, ze isla eukidun gatazkak euskal literaturan, gero galdetzen ziguten baitare zer eman dion literaturak gatazkari, bueno, ez daki gatazkari, baino gatazka lehen, bueno, gatazka bizi izan degun hoi, denok, osea, baino, bueno, kasu honetan zehatzago, ba, nolabait, ba, klandestinitatea, espetxea,
bestelako egoera batu bizi izan dugu noi, ba, bai ahotsa, ez? Eman digu eta bai tresna bat izan da, hemen aipatu da behin baino gehiotan, tresna bat izan da erresistentziarako, bueno, nire bizipenetatik esango dut, eztabaidak pisteko, minak lantzeko, bai, minetik asko idatzi da, eromenetik iesiteko, plazera lortzeko, emozioak askatzeko, eta hori ba, atera mine, etortze zait burura, ez? Izena beak asko esateu, ez? Mina atera, nolabait. Izan da modu bat niretzako, nolabait, maila pertsonalean, baino baitaren maila kolektiboan osatzeko, bai? Eta ez gaixotzeko edo ez erotzeko, baita ere plazerra lortzeko edo bilatzeko, disfrutatzeko, bueno, gauza askotarako, bai? Zege jo, beste galdera zan, nola aldatu den literatura gatazka aldatu den enean, ez? Ta bueno, ba, nik bai ustet gai eta ertz berriak, ez, mai gaineratzeko aukera eondala, eta baitare gatazka kontzeptua bera birpentsatzeko edo horren inguruan hausnarketa bat egiteko. Bueno, eta jarraian pixkate komentatu nahi nun, ba, Euskal Gatazkak literaturan izan duen presentzia, ba, genero ikuspegitik, ba, nik, bueno, nola, ikusteten hori edo horren gaineko nire hausnarketa. Eta, bueno, ni bai ustet Euskal Gatazkan, bai Gatazka armatuan, ba, nola, bai genero mandatuek, bai estereotipoek, ba, sekulako pisua izan dutela, ez? Eta ez bakarrik pisua izan dutela, baizik eta nolabait gatazka armatuaren izaera askotan ere erabili izan dela, ez? Nolabait mandatu horiek indartzeko, iraunarazteko eta justifikatzeko. Eta bueno, ba horrek ere ba bueno, hori ere aipatu nahi nun. Halare, beste aldean egongo litzake, ba adibidez, emakume bezala sozializatuak izan gean pertsonak, ez? Ba, borroka armatuaren iruditegiarekin ezkaituzte lotzen, ez, gudaria aipatzen denean, ez, edo euskal gudari bat, ez, burura datorki zaigu gizon baten irudia, esango nuke mintzaten gehiengo gai, eta errepresentazio literarioetan ere, ez, ba nahiko agerikoa da. Ba, bueno, eraberen, ba, emakumeoi eman digu aukera, ba, bestelako mandatu, genero mandatuak ere irautzeko. Hor pixka zartu nahi nun, ba, hori gudariaren figura hori aztertzera, ez? Eta, bueno, ba, bai gudarian figura hori borrokaren epika bati erantzun diola, zuk belaunaldiz, belaunaldiko olako zea bat egin dezu, baitare, nolabait, garai bati, eta baitare maskulinitate hegemonikoari. Alare bai iruditzen zait hor, ez? Ba, feminismoak egindula sekulako ekarpena eta dinamika feministek egon dien bestelako hausnarketak, ba, nolabait imaginario maskulino eta patriarkal hori iraultzeko, ez? Ba, nolabaiteko edo birpentsatzeko eta berridazteko, ba, aukera eskaini dutela. Literaturan baitan, osea, nik horregi esan ez dakit, ez dauzkat datu asko, ez? Baino joe, ontaz pentsatzen hona izenean, segituan burura etorri zait komunikabidetatik nola landu izan denez, emakume, ba, erakundeko emakume militanten figura, eta bueno, ba, ustete nahiko agerikoa dela, ez, ba, zer azpimarratzen dan, zerri ematen zaion garrantzia, eta bereziki hor baitare geroa atakoten gai batekin, baina gorputzaren gaineko nolabaiteko, ba, kritika, presio, kontrola, ez, ba, askotan, ba, itxurarekin sartu izan dialako, edo, bueno, beste gabe. Zege jo. Hori, lehenen aipatzen un gaiak eta protagonistak batzuk izan diala, protagonista batzuk izatea esan nahi du beste batzuk isilarazi teiala, eta, bueno, hor aipatuko nituzke, ez, ba, zenbat
ahots edo zenbat protagonista isildu jan ze, ulertze dugu protagonista, gatazkako protagonista esaten degunean, ez? Ba, armak eskutan ondianak, ni beti izatet, ez? Azkenean hau dana mantendu alizateko, ba, ba, behar izan dia gauza asko eta asko, ez? Eta edo espetxean preso batek egunerokoari aurre egiteko ba, behar du sustengo emozionala, behar du sustengo zaintza lanak behar ditu, hori gabe ez da, ez? Eta hori zerren arabera antolatu da, ez? Ba, hori antolatu da genero arau batzuen arabera ere bai. Isildu dian ahots asko dia, ba, adibidez, ez? Ba, ba, emakume presoenak bezala, ez? Ba, ba, adibidez, ieslarien pues emaztenak izan daiteke, kasu emazteak izan dianetan, ba senideenak, lagunenak, hoe danak ere protagonista dira, ez? Hoe danan ahotsak ere, ba nere ustez balioan jarri berria eta literaturak oraindik hortik oso gutxi dauka, ez? Eta bueno, ba irute zait hori de garrantzitsua dala, ze gutxi dakigu ta asko daka kontatzeko, asko da hortikan kontatzeko. Eta era beren kontakizun hoe jasotzen hasten geanean orain arteko gudariaren figura arrakalatzen hastea eta borrokaren epika bea ere, ez? Ba, horrek ere bai nolabaiteko, ba, bueno, ba kontrasanak ere sortuko zaizkigu hor eta bueno, ba hoietan arakatzeare interesgarria da, ba pixka bat, ez? Ba, gatazka bera edo horrestaz ari geanean, ez? Ba, modu konplexuago batean aritual izateko. Hoixe. Eta gero ba pixka bat nere esperientzitik, ez? Nundik idatzi deten eta bai nik bai erantzun diot nori idatzi dioten horri, ez? Ba igual nere asmoa ez dalako izan idatzi izan detenean zerbait argitaratzea edo publikatzea. Nik neretzako idazten nun, asko, ba hori espetxeari aurre egiteko, egoerei aurre egiteko, ba bai oso terapeutikoa edo bueno, nirentzat balio izan zian. Baina, bueno, gerora, bai, espetxean, bai, aprobetxatu nula, nola, bai, bertan entzuten itun, ba, historia desberdinak, ez, ba, kontatzeko. Baitare batzutan, ba, aspiratzen indun horrei ere, nola, bai, kontraiteko edo desagatzeko, ez, ba, hortarako ere edo idatzi izan dut. Bai, egia da, momentu baten ja publikatzea erabaki nunean, ba, hor, esan nula, ostras, honek ja beste dimentsio bat hartze, oain ja ez da niretzat, ez, oain, ba, beste batzuk irakurriko dute, nik idatzieten hori. Eta, bueno, ba, hori bai izan zan pixka eta alduntze ekintza moko bat, eta baitare erabaki politiko bat, ze, bueno, nik poesia idatziet espetxean, eta poesia idatzietenean, ba, ba niretzako zan, ba, intimitateaz idaztea, ez? Ba, pixkat emozioak kaleratzea, nire zaurgarritasunak papel gainenean zalaraztea, minak, desirak, ezinak, eta, bueno, nahiko konstienten itzan, lehen pertsonan hola, ba, etzela inbeste, etzela argitaratu, ez? Eta orduan hor bai izan zan, nola baiteko erabaki bat, esatea, bueno, ba, politizatuko dut, intimitatea bera, bai? Ba, zaurgarritasun hoiek, ezin hoiek, plazer hoiek, hoie danak, ba, bueno, askatuko ditut. Eta, bueno, horrekin ere, ba, nahi nun nola bait, ba, pixka bat, ba, lehen aipatze genuen gudariaren figura hori hautsi, nun asko eta asko ez gean batere identifikatuak sentitu figura horrekin, bai. Eta nola bait azaldu, ba, ez zurraragi, eta txertatu, ba, historiak edo kontakizuna pixka bizipenetatik, ikuspegi feminista batetik baitare. Eta bueno, ba, bestelako gai batzuk, lehen esaten una, ba, gatazka armatua ez da gai bat, gai asko zeharkatzen du, ba, gai hoie danak ere erdigunera ekartzeko beharra ere ba, sentitzen nun. Bueno, jarraitzeko pixkat, zenba falta zait? 6 minutu. Bai, bai. Bale. Gero aipatu nahi nun ere bai, idatzi dan asko ere bai, nolabaiteko kolektibotasun batetik, edo ikuspegi kolektibo batetik idatzi dala, ez? Hori espetxean egon gehan kide edo sasian, edo ba, egon dala nolabaiteko lako zea kolektibo bat, eta bueno, horrek
horrek ere, ba, subjektibitateari leku igual gutxiago utzi diola, eta, bueno, ba, interesgarria dela ere, bai, nor, ba, subjektibitate horiek azaleratu alizatea, ba, nolabait, irudi homogeneo horietatikan askatzeko pixka bat, eta zerbait anitzagoa irudikatzen junal izateko. Azkenen, gero gutasunak aipatu dira, eta azkenean gutasunak ere berpentsatu behar ditugu, ez, iruditzen zait, ba, ze gutasunetik idatzi izan da, eta aurrea behira ze gutasun nahi ditugu eraiki, edo gutasun bat izango da, edo, bueno, ez dakit, guretik eta guretzat hori nola ingo deu, iruditzen zait hori ere, kaldera bestela botatzez, ba, interesgarria dala. Eta, bueno, aurrea behira, ba, hemen beste galdera batzu zeuden, ba, errelatuan inguruan, transmisioa, ba, ber literatura eremu libre bat izan daiteken, ez? Ba, pixka bate, ba, autokritika iteko edo aurrea behira transmisio hori iteko. A ber, ba, nik uste bai izan daitekela, baina bai ikuste ere muga eta oztopo asko daudela, eta lehen esan daiteen bezala errepikatu nahi dut, ba hori, ba, azkenen dana oraindik ezin dala kontatu. Eta hori importantea da. Osa, nahi azkena etxea sartu zianen guardia zibila, goatzen nahi oraindik eamantzuela espetxean ba, jasonitun eta idatzitako gutun sorta handi batez, eta esaten nuka, hauen, sotu baine, osa, baine eraman dute hau guztia, ez da, hola zenbat denbora. Ez? Espetxean ere, ba, nolabait, bai, epailek irakurtzen zituzten, giltzaria sartzen ziren gelara, nolabait, beti interbenituta dagoen espazio bada ere, bai, norbere kontakizun edo, ez, ba, idazten duen horrena. Eta hori ere aipatu nahi nuleno astu zaitela, ez, azkenean, bai da, literatura bai niretzako izan da, ba, adierazteko eta askatzeko eta minei aurreiteko leku bat, baino izan da espazio bat besti guzti ziurra izan ez dena, bai? Ze hor sartu dira, ba, hor sartu dira Guardia Zibila, hor sartu dira epaileak, hor sartu dira giltzariak, eta bueno, ba hoxe. Eta gero iruditzen zaitena baita ere da, hitz egingo bada edo idatziko bada literaturan ere, ba, pixka bat, bai, bizi izan degun guztiaz, ba, kontu hartu berdala ere fikzioarekin eta errealitate ez distortzionatua bakarrik abstraktuak zearekin, sortzearekin. Eta esan dugun bezala asko kasmo politikoa dituzte, nahi burura etorri zitzaiten Patria liburutik egin duten guztia, eta bueno, ba holako historiek ere desente kezkatzen haute. Eta holaxe, amaitzeko esan, ba hori, ba, baina ez interesgarria dela hori gatazka armatuaz ari geanean, gatazkaz ari geanean, ba, bestelako ba, hori protagonista ahotsak erdigunera ekartzea, eta esan duten bezala, ba, bere konplexutasunean, ez, ba, landu alizatea, eta horre arte, besteik ez.